plazara. Eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko benetan etortzeagatik. Ez dakizu horrek guretzako zer suposatzen duen. Gaur egun berezia da guretzako. Agian ekitaldi hau egiten den azkena, beraz disfrutatu guztiok. Gure saiatuko gara disfrutatzen, eta ea denok ondo pasatzen dut. Horretarako 14 taldek izena eman dute, eta bestereko baldin badago orantxe dugu aukera parte hartzeko. Azkeneko gogoratu leheneko proban beti bezala, 6 talderentzako ekartzen ditugu jokuak, eta saiatuko gara, hemen leheneko proba honetan, eliminatoria bat egite. Batigu jende asko gelditu dela kanpoan, ikaragarri, jendeak txarre torre zeigu batera, baina, afto bat daukagu, guk ez daukagu zer ikusirik gaur, udala kontrolatzen du eta aforoa bete da, eta orduan, jendeak kanpoan geratu da, markamenak izkatu kanpoan gelditu direnei, eta barruan garenak disfrutatuko dugu. Konforme, ni taldeen izena joaten esango naiz, eta irten daitezela talde bakoitzetik bat, KPMA, Litxa, BPP, PSC, Árabes, Sin Local, CSA, Screen, ASAT, LDS, Mustafel, MK, Chiri, Semiculs, eta... azkeneko talde hori ez? De acuerdo. Beste talde bat zegoen San Simón, baina ez dakigu zergatik ezin duten edo. Eta hemen gaude, gogoratu bergara beste guztiok animatu dezakezuela a tope, zuen taldeak eta besteak. Egin dezagun urtero bestela jaialdi handi bat hemen eta divertitu daitezen, eza. San Simón azkenean bai, zeintzu de San Simón. San Simón bai, deka irte, etorri. Araba lagunduik. Lagunduik, Araba eren partetik, deka irte. Araba, raru esan, Araba asko obliga bezako irtetzeko. Orduan, San Simón bai, bale? Badakizu ez dakienak, baina, esplikatuko garbi eukitzeatik, baina nik ustoiak gehiena badaukazuela. Silver, lekuei. Barruan egon biazate, hankabat eta lekezue, beste hankia beta lekezue, salto bebai, baina bianka kanporetat zeitzunak elimineuta. Gogoratu, garen taletatik, 15 taldetatik, 6 talde pasauko diela eliminatoria zerkapenera, bale? O igual, repeska batiko, ikusiko. Ikulio eta prest, bai, jangoikoak sorte hona bana dezala, eta gaitezen, begira. Txalak, musika entzkate bai, musika entzkate bai. Kampora, Silver de Kampora. Hori da. Que lo mata. Hori da, li. Barruan, lagundu. Zenbat talde daude, sortzi talde. Barruan, Pablo Crespo. Zazpi, gelditzen Crespo, geldi. Barruan. Lagundu, oso ondo. Eraman ara, Jon, ara, Unai, handikatera etara. Unai,
Deitu erdira. Ai, lastima, txalo beste guztia, ireki ateak. Eta barrura, ireki ateak eta barrura. Barrura, erretiratu dira, gelitzea, Crespo, ya está, Casteko eta zaite. Animalia barrura. Txalo bero bat animaliari, eta aritu diren guztiei. Bueno, a ver, horri izan ditugu antzotxo bat arazoak ez, vamos. Soluzio emateatik sortzen diren gauzatxoei, eta zailkatu diren taldeak haue dira. Litxa! Vale. BPP. PSC. Sin local. Mustakril. MK. Eta azkenien talde bat repeskau da, bale? Talde bat repeskau bitago eta haue die epaimaiaren iritziz KPMA. Epaimaimeia, zurrak erabaki dago, zurrak bronkiak. Zurra! Bueno. Bai, gogotatu talde bakoitzak kolore bat daukazuela, eta hori, korala, tongo. Nik ez dokazin ikusirik ez, zurra esan, zurra. Bueno, badakizu etxedan, eta talde bakoitzetik banaka irten, bakoitza zuen pote batera joan, eta kolore bat hartu talde bakoitzak kolore bat. Eta beste publiko guztia badakizu animatu, beste guztiok animatu. Garrantzitsuena da jaietak gaudela eta divertitzea etorri gaudela. Eta hasiko da ireki ikuneko ateak, etxaino Blas etxaino. Zuek iriki, Marti, zuek iriki. Bueno, sorte hona guztioi, publiko guztiak animatu, eta nik esan dagoen hasiko zarete, Ireki ateak Blas, eta atera. 3, 2, 1, hasi! Musika pixka, txarangak edo tireak norbaiten musika pixka bat. Venga, animatu publiko, animatu. Venga, hori, gogoratu 300 € dagoela txarietan, 300 € saria dagoela. 300 € saria. Venga, oso ondo, publiko, animatu zuen taldeak eta bestak ere bai. Venga, vamos, nintzen oso ondo, venga. Talde guztiak hor KPMA, Litxar, BPP, PSC, sin local, Mustakril, MK. Venga, eta nor baino norburruko guztiak. Hori da, hartu zuen taldeko. Hori da. Hortu eran irria, batzuk bai, nik ez dakite, nik ez dakite beste balio, zunak apuntatzen du. Venga, publiko, animatu guztia gelditzen direna, venga. Hori da. Badoaz amaitzen, nor gelditzen amaitzeko, amekago bat, handago beste bat. Venga, animo, Peña, animo. Animo, hori da. Zema gelditzen dira, nik uste dugeinak egin dutela, ez badago norbait. Vale, no falta. Hor bat falta dela diote, baina bueno. Agian galuta dago, baina bueno, amaitu bat
falta. Vale, ya está, vale, hori zurra da, ni ez naiz epaimaikia, ni bakarrik mikroa nago, ni brokak entzuteko bakarrik. Bueno, txalo beroa lan nahi nahi, oso nahi eta, bergara. Baten batzu, baina, bueno, hori azkenian puntuak eta lanak ingoitzugu. Vale, hor lurpiak sartuta bai. Oskolak danak dare, osea, guk ez dugu trampa egitzen. Guri Valhausenek irabazi. Guk ez dugu problema, gero irabazten gara guri inbita bafatzera eta jazta. Gogoratu, 300 euroko saria dagoela bonoetan, talde irabazlearentzat. Oso, ustekabe txarangari ere, barkatu, elutxari. Hain beste lekutan egoten gara, azkenean jara egiten zaio izango pixka bat. Elutxa txarangari bikain eta orantxe bertan, bigarren jokua, hirugarren jokua hasiko dugu. Eta bako gara esaten gero, nortzko klasifika, orain danok berriz ere, zazpitaldeak. Talde bakoitzetik 2 lagun, talde bakoitzetik 2 lagun ona, talde bakoitzetik 2 etorri ona, talde bakoitzetik 2, neka talde guztietatik 2 ona. Talde bakoitzetik 2 ona. Bueno, a ver, bakoitzari egun globo gana eta pusten joan globoak, pustu globoak. Gogoratu 300 euro zaretaren eske bai emun globoak. Lotu inkorapilua globoai, hori da, inkorapilua globoai, guzturra inkorapilua globoai. Zuen badakizu zein diozuen, nik esplikako zein diozuen. Artu hola, bueltaka joan, araño, eta gero desenroia, bale? Oin joan araño bueltaka, eta gero desenroia. A ver, hori zen egon, ez, eta bestiak. Beste taldekitak gara joan behazate, ara, antikaptia. Zuek inbio zuen, enroiau, desenroiau, eta gero globo apurtu zuen taldekideana, bale? Guazen bizi egitera, lehen enroiau guztiz, eta gero desenroiau, eta globo apurtzera, bale? 3, 2, 1, hasi! Zenbat eta tensko egiten zuen, ogotu zuen dago hola, hola gaizki zabizte. Tenso egin, guztiz enroiau bezue, guztiz enroiau bezue. Tiraka, ez. Guztiz enroiau bida, hori da. Guztiz enroiau, guztiz, gero soltatzeko. Hori azkar ondo gana uste garinda hola itxen, venga, hori da. Egon. Trampak ez da golio.
atzetik beste, azkar. Venga, bizi, pasa egitera bizi. Despistado, más puntos. Venga, Gabriel.
musika, segi! Segi, musika, segi! Vale, segi, musika, segi! Segi, musika! Pelo mata! Segi! Segi, vale! ¡Que te está gustando, colega! Segi, música! ¡Ahí va, arriba, merecido! ¡Venga, segui! ¡Venga, público, anímate! Danza, movimiento! Movimiento, venga, jarraitu musika, bestela kanpora, jarraitu musika. Venga, jarraitu musika. Biankiak herria, eta leno bazterrera, parte hartzailea zenbat gainitzen dira, zenbat hiru. Bizinak erdizak jarri jo, erdizak, eta parte hartzaileak bazterrera, parte hartzaileak nahi osetukira bazterrera, parte hartzaileak. Abiak etxo, bazterrera. Eraman erdira, tornada, utxuri eraman erdira. Herria dagoenean, ordu baien, nik ezako dut. Venga, vale, venga, segi musika. Segi musika. Bien. Segi, Erdira Nicolia, le recordaré que Erdira Nicolia. Erdira Nicolia. Ese es. Estuvo mostu, arazo tekniko dago. Ez daukagu musika, lego. Tranqui. Bere alaziko da.
Salva